Beti ibili nahielako inon pentsure. Ez esatie oso independientie, sino beste pertsona bat okitzie zeuken bizuzen gauze danak eitzeko. Inon pentsuroti da. Agoten da neure pentsure. Bai. Bestien begirotie, zeuke hitzeko zozer. Baina pentsure egotie da... Azken independiente zen igual. Ala batzi, zer guz esati ba. Beti nau zeure begireta zer de Josua. Hori dona esan betzi hori berbien, ni beti zeure begire. Hau txepe uzara, ametik. Han egon nahi zeure pentsure. Neona, Gaur zeure pentsure. Bai, zu beti ez bazan zeure pentsure zer dinone. Zeu bezen gazurik onera. Pili, bago eskalera, bai, neure Haurien pentsure. kakaz arpizen joti. Edo zer gauza esan, eta gero berak bueltan niri arpizen kakagazo. Ba, gogodanak azoti arpizen esango da. Edo segaz. Kakaz arpizen joti, ba hauri. Ba, buzurre dinotxu nien. Hauri de kakaz arpizen joti. Ahí está. Ba hauri. Eso es desagradable, desde luego. Cagazo de arpise, pero qué. Baina zoze gaztartu, da berari arpide bota, ez da. Zozer entzabeniko berari arpide bota, entzauena. Bueno, bai, arrazoien.